plazan dantzatu dut, lagunekin eta talde osoarekin. Aurten lehenengo aldia da handiekin dantzatzen dut. Ilusio askorekin bizi dut. Andreak hasi ziren 60 hamarkadan edo hor, eta orduan izan zen, klaro, Andreak ordu arte eramaten zituzten gona luzeak, orkatilak ez ziren ikusi behar, eta hori, orduan talde hori, sortu zen talde hori, atera ziren txaleko, horrelako txaleko batzukin, berdea eta granate, eta gona moz batzu. Osea, izan zen pundutxo bat esateko, bueno, begira, Andreak hemen gaude, badakigu dantzatzen, nahi dugu dantzatu. Orduan, horien atzetik, gu, eta ni hasi nintzen gure taldea, nire adinkoak 12 urtetan. Eta dantza jarraitu nuen egiten, ezkondu nintzen, eta 2 urte gehiago dantzatu nuen, zetik, ja 3. urtean haurdun gelditu nintzen, eta orduan ja utzi nuen jantzatzez. Ohitura hemen, ezkontzen zinenean, amaitzen zen zure ibilaldia, ez zinen gehiago dantzatzen al, taldean. Bolanten junta bat dago, antolatzen duena bolanteguna, eta bertan dauden mutiak izaten dira normalean gorri papera egiten dutenak. Lehenengo entsaioekin, hasten gara entsaioak prestatuz, txikientzat, gero handientzat, gero musikariak lortu ere bai, gero otorduak erreserbatu, eta gero bolantegunen egingo diren dantzak goizean, arratsaldean, bentetan, eta orduan hori guztia, gero irteerak, sartzeak, pixkat egun hori antolatu, eta egunean bertan dantzak eta dantzariak pixkat lagundu, ez? Ensaioetan 3 urterekin hasi nintzen eta 5 urterekin taldearekin kalean hasi nintzen. Ensaioetara joaten eta ikasi nuen hola. Aitarekin eta ensaioko irakasleekin. Larun batetan joaten gara, 7:00, 7:00-tik 8:00-erat. Etxeko aulkian, bi anaiak, aulkiaren 2 burutan, Antrexantak ensaiatzen genituen, etorri ditzin, eta gero egiten ginen atxalde guztia talde txiki bat ikasten. Familiak edo irakasle bakoitzak badauzka keinu bat edo nabaritzen dena gero taldean. Nola ez garen talde bat baizik herria dantzatzen duena, badaukagu bakoitza bere gure maniak. Baina ni hala ere taldean ez dut eta aurten arte ez dut eta dantzatu, baina gero beti bazko egunean beti dago dantzaldia. Amaitzen direnean herriak maite du ari dira ikasten taldetan eta maite du dantzatzera. Orduan hor beti dantzatu egin dut eta jaietan eta beti danik segitu dut dantzatzen. Ez ahazteko eta gero erakutsi egin diet txiki-txikitatik nire seme alaber.